Temperatura igo zaigu hor, kursalean, film erotiko batekin hasi baita Donostiako Zinemaldiko sail ofiziala. Odre Diwanen Emanuel filma izan da lehenengoa, inaugurazioa, eta duela 50 urte izan zen Silvia Kristelen Emanuel ura, ba, pixka bat desberdina da. Oraingoa, duela 50 urte bazen estena bat, bazkin bateko komunean sexu harremanak izaten zituen protagonistak, eta horrekin hasten da filma, eta hori da keinu bakarra duela 50 urteko Emanuelekin. Gainontzekoan oso desberdina, ze kasu honetan emakumea, Emanuel protagonista, badabil gizon baten atzetik, bere desira hor dago, gizon horrek ez dio erantzuten, eta gizon horrek duen misterioa nola garatzen den pixka bat ikustiko da pelikulan zehar. Ondo dago pelikula, preziosista da, hotel batean, Hongkongeko hotel batean ia garatzen da denbora guztia, baina akaso hor historioan falta zen beste zerbait elementuren bat edo biribilago eta erakargarriago izateko. Denola ere, galdetzen dute batzutan, eta zinemaldian ikusi dituzten pelikula horiek gero noiz ikusi alko ditugu, ba, Emanuel berri honen kasuan, datorren asteazkenean, Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberoako aretoetan dagoeneko estreinatuko dute, eta gaur 8 hegoaldeko aretoetan ere izango da ikusgai Emanuel berria. Datozen egunetan, sail ofizialeko hurrengo pelikula komentatuko ditugu, eta zinemaldi ona pasa, eskerrik asko.